Kaixo, bideo tutorial honetan ikusiko dugu MP3 bat nola grabatu gure CD baten. Hau nahiko erresa da egiteko Windows Media Player programarekin. Orduan, joango gara lehendabizi bilatuko dugu gure MP3a nun dagoen. Adibidez, hemen daukat MP3 bat. Orduan, aukeratu dezaket bat, bi edo denak. Segun eta zein da nire intentzioa, horren arabera zenbat MP3 nahi ditudan grabatu nire CD-an. Aukeratu ondoren, hemen azalduko da copiar en el CD de audio. Orduan, hemen klik eginez, irekiko zaigu berriz ere Windows Media erreproduzitzailea. Hau denean, kontutan hartu gabe, bakarrik hontan, hemen kontutan hartuko dugu. Orduan, hemen, disko honetan, lehen esan ditugun, 3 artxiboak grabatuko dira. Orduan, inicial grabazion eman, eta besterik gabe, hasiko da grabatzen. Nire kasuan orain ez dut egingo, CD bat, txuri bat eskatzen bai dit. Besterik gabe, erresa izango delakoan, gero arte.